txarren eta konbiteagatik, niretzat benetan plazerra eta horrea da zuekin izatea. Eskerrik asko Eusko Ikaskuntzari, Dorronsoro lehendakari jauna, eta bueno, hau posible egin duzuen guztiei, ez? Aldundia, kutxa, vital, eta beste horrein beste jende, ez? Karo, Angeles etorri zitzaidanean hau proposatzera, ba, nik esan nio, ni ez nahi hizkuntzalaria, ez nahi soziologoa, ez? Asierrek, ba, ondo, argi zegoen, ez? Bera entzutean, ba, berak trebetasun bioiek bazituela, nik esan nio Angelesi, ba, nik matematikaren ikuspuntutik, ba, modu zabalago baten planteiatu aldot, matematikak zen nola, kudeatzen ditu, ba, gizarte konportaerarien inguruko gaiak, ez? Baina, ez euskera versus gazteak binomio horretan buru belarri sartu, ze bueno, horretarako ez daukagu doitasun nahikorik, ez? Baina, bueno, Eusko Ikaskuntzak esaten duen bezala, asmoa eta jakinduria dira beharrezkoak, nik kasu honetan ba, asmoa, erogogoa jarriko dut, bale? Bueno, orduan, eredu, dakizuen moduan, ba, gizakia denetik, ba, hizkuntza sortu zuen, eta horrek bereizten gaitu izan ere, ez? Eta gaur hemen bagaude ere, bada nolabait, hemen inguru honetan, ba, antzinako gizakiak, ba, hizkuntza bi sortzeko gaitasuna erakutsi zutela, hizkuntza oso desberdin bi, eta hori benetan mundu mailan, ez, planeta mailan oso bitxikeri handia da, nola bertan sortu ziren hizkuntza horren desberdina dira, horren jatorri konpara ezinak dituzten hizkuntza bi, ez, eta mundu mailan ba hainbat hizkuntza sortu ziren, eta hori benetako miraria da, nola bait evoluzioaren bide luze horretan, nola momentu batetan abere zirenak gizaki bihurtu ziren, eta hori oso nabarmena da, ba, ikustean hainbat hizkuntza sortzeko gai izan zirela, eta hizkuntza bakoitzean ba, gauza bakoitzari izen berezi eta bakar bat emateko, ez? Euskeraz, ba, ez dakit, ba, bihotza esaten da moruan, ero itxaso esaten da moruan, ba, horrek asko berezten gaitu beste hizkuntzen gandik. Eta hizkuntza, ohizko hizkuntzen hizkuntzez gain, ba, gizakiak zientzia matematikaren hizkuntza sortu zuen. Eta matematikaren hizkuntza sortu zuen, ba, nolabait gizartea, unibersoa, mundua, natura, ulertu nahi horretan, ba, beharrean sentitu zalako, ba, nolabait ba, maketa txikitxoak sortzeko, berauek maketa horiek aztertuz, ba, saiatzen, ulertzen saiatzeko, ba, nola zegoen mundu hori antolatuta, ez? Jangoikoak sortutakoa edo ez dakigu, hori ja bakoitzaren eritzi edo sinismenaren menpe dago, baina erosen kasutan mundua guztiz konplexua da, eta mundu marabilos horren aurrean gizake hain txikiak ba, behar ditu jostailuko ba, eredu txiki horiek, ez? Nola, gauzak nola diren eta nola funtzionatzen duten ulertzeko, ez? Karo, eredu matematikoen, ero matematikaren ereduen sailkapen horretan, hainbat maila daude. Badaude eredu nahiko simpleak direnak, hori izango litzateke ba, horrezkerrean goian daukagun lehengo datu jarioaren diagrama bat, azken batean, badan okulertzen dugu horrelako diagrama bat, esaten dugu, bueno, ba, gu aztertzen ari garan dinamika horretan, kasu honetan euskeraren erabilera, ero eleaniztasuna Gasteiz ero Arabako gazteen artean, hor badira aldagai batzuk, aldagai bakoitzak badu besteekin zeregina, aldagai batzuk beste batzuen gain eragina daukat eta bultzatzen dute, eta beste horiek aldiz beste batzuk ez, bultzatzen dituzte baita ere, eta gero aldagai bakotxa badauka bere balioa, bere pisua, bere masa, eta beraz ba, puntu lodi edo txikitxoekin marrazten ditu. Hori da lehengo eredua. Gero eskuman ikusten duzue beste eredu askoz ere konplexuagoa, ez? Ba, fluidoen, ero gazen dinamika konplexua eta bortitza adieraztako orduan, ba, hor behar ditugu ba, Boltzmann ero Eulerren ekuazioan, gero, bigarrenean hor eskumatara bean, ikusten dugu nola fraktalen irudia hori hor daukagu, ez? Eta bueno, ba, geometria, askotan geometria, formulak erabili beharrean, geometri esaten da tresna, eredu matematikoak sortzeko, eta bueno, osaguna den bezala, ba, fraktalak
gauza nahiko berria dira, ez? Mandelbroten fraktalak eta, ez? Ba, 20. mendeko kontua dira, hala ere gero fraktalak begiratzean, ez dugu kontxo, ba, nik horrelako irudiak naturan hainbeste aldiz ikusi ditut, ez? Bai loretan, ero bai abereen azalen tinturan, ero itxasertzean, ez? Eta gero badira mirarizko formula batzuk, baina horrek ez dira sarritan izaten, hori da Oilerren I zenbaki irudikariaren formula polite derrori, ba, hor daukagu, ez? Ba, hori da nolabait matematikaren esentzia, baina esentzia hori gutxitan nahiko izaten da eta gehienetan ba eredu askoz ere konplexuagoak behar izaten dira. Claro, ereduen joko horretan badago leia bat, badago oreka bat lortu beharra. Eta kontua da, ba claro, natura konplexua da, saiatzen gara eredu matematikoen bidez maketa sistema txikiagoak sortzen, sistema horiek ba Rubiken kubua bezala, ez? Esku artean guk erabiliz gauzak ulertu ahal izateko, eta claro, kontua da zenbat eta eredu konplexuagoa izan, ba askoz ere fidelagoa dela, ez? Askoz ere realitateari hurbilagoa dela, baina claro, oso konplexua baldin bada gero erabiltezina ere bihurtzen da, ez? Izan ere egingo bagenu benetako eredu bat, hartuko genuke Arabako biztanle bakoitza eta biztanle bakoitzaren ADN linguistikoa aztertuko genuke eta gero begiratuko genuke egunero noiz, non, zelan, norekin hitz egiten duen zer nolako hizkuntza. Claro, hori eredu hori oso errealista izango litzateke, baina ez legoke gero ordenagailurik gero datu guzti horien digestioa eta usnarketa eta analisia egiteko gaitasunik izango zuenik. Beraz, behar ditugu eredu txikiagoak. Eta horretan badago printzipio antzinako printzipio bat 16. mendean uzten dut Okam, garaiko fraile zutakit eskoziarra erosan, berak aipatu zuen printzipioa gaur egun oinarritzat ematen da zientziaren filosofian, Okamen labanarena da, ez? Eta esaten du, bueno, posible den neurrian, ditugun, eskura ditugun ereduen artean, hobe dugu simpleena erabili, ze simpleena beti da, erabilgarriagoa, egonkorragoa eta ondorioak ateratzeko orduan errestasun gehiago ematen duena. Ez? Orduan, kasu honetan, esan alko genuke, ba, simpleena, ederrena dela eta gainera erabilgarriena ere bai. Ez? Karo, orduan, erosein prozesu aztertzeko orduan, eta berdin da, ez dakit, satelite baten egidura, edo kasu honetan, hizkuntza baten osasuna aztertzeko orduan, matematikari baten ikuspuntutik, lehenengo finkatu behar dena da, baina zein da galdera. Matematikari batek erantzun aldu zehetasunez, baina zehetasunez erantzuteko lehenik behar duena da beti matematikariak eskatuko dizu, baina mesedez, esango didazu argi zein dan galdera erantzuteko. Eta ematen du, ez, giroa, badago hor giroan, eta bueno, ba, ikusi dugunez aurretik izan ditugun nola baita aurkezpenetan, bai Igonek, Iñaki, Josunek, Angelesek eta baita Asierrek aipatzen zuten badirudi paradigma aldaketa gune batetan gaudela, ez? Orain arte euskeraren gaia edo kontua izan da ikastea eta orain ematen du gehiago dela, ez? Erabiltzea, ez? Izan ere badira, ja gaur egun euskeraren munduan diren elkarte eta agente batzuk orain arte beti euskeraz ikasteko ikastaroak egiten ziren bezala, horrek noski mantendu beharrean gaude, baina badaude beste ikastaro batzuk eta dira euskera erabiltzeko ohitura horiek, pixka bat txertatzen saiatzen direnak. Eta kontutan izan behar dugu, eta hau da zientziaren printzipio oso garrantzizko bat, eta gure intuizioak nolabait ez du askotan hori onartzen, ez da hori askotan izaten gure percepzioa, prozesu guztiak, edo zein arlotan, ez direla linealak izaten. Beti egoten direla atzerako bueltak, edo gutxienez, saturazio edo azetasun guneak. Hau da, gorantzako askuntza ez da inoiz posible. Ez da gertatzen, ez da goizean kafearekin ere, ez? Goizean kafetxo bat hartzea ondo dago, igual bigarrena ere bai, batzuk hirugarrena eta laugarrena ere hartuko lukete. Baina seguru nago, 50 kafe hartu ondoren, deno pixka bat larri sentituko ginakela, ez? Hori da, saturazio prozesu baten adibide nabarmena. Eta natura ez da lineala, ez? Natura ez da lineala. Olatuak itsasoan ere, beti aurrerantza egin arren eta eman arren aurrera egiteko aukera guztiak dituztela, batzutan,
konturatu gabe egoten dira iskuturik beste ostopo batzuk ero dinamika aurrerakoi hori batzutan atzera buelta ematen diotenak eta aurrerantza egin dugun guzti hori atzeranzka gero ondoren egiteko arriskua nabarmena dela azalduz, ez? Bueno, noski, euskararen kasuan ez gaude egoera horretan, ez? Ez dugu ikusten atzera egiteko arrisku hori, baina bai agian nabaritzen dugu hizkuntza biziak direnez eta eleanistasun gizarte dinamiko batetan beti aurrera egiteko dinamika hori agian ero geneukagun, ez? Impresio hori ez dela guztik egiazkoa, ekonomian ere horrela gertatu zaigu, Espainian sekulako askuntza egonda 30 urtez, baina gero derrepentean, bazegoen borbolla bat, gero apurtu zenean danok esatzen zuten, bai, esaten nuen nik, ez? Baina bueno, beti ondoren, ez? Orduan, matematikaren ikuspuntutik ja gaia finkatuta egonda eta da euskeraren osasuna bai masaren ikuspuntutik, ezagutzen duten ikuspuntutik eta baita erabilaren ikuspuntutik, gero ja eredu matematiko bat sortzeko orduan, ba nik uste dut hemen beti ere betiko moduan erraldoien sorbaldetan ibiltzea dela onena eta orduan Newtonen legea erabiltzea guzti zentzuzkoa da. Newtonen legeak esaten duena da oso errez, masa bat baldin badaukazu, berdin da, ez? Kilo bat arroz ero hizkuntza bat hitz egiten duten gizarte populazio bat, M masa baldin badaukagu, eta masa horren gainean indar batzuk ezartzen baditugu, batzuk gorantza, beste batzuk berantza, azkenean masa horri azelerazio bat emango diogu, hau da, abiadura askuntze gehitze bat, ez? Eta horrek mugimendu bat sortuko duela. Horregatik adibidez, hamengo irudian ikusten dugu mutiko hori, ba hori, elefante bat mugitu nahiean, ba sekulako indarra handia egin behar duela, eh? Zergatik, ze masa oso handia da. Orduan, masa handia denean, indar asko behar da masa hori mugitzeko. Ostera, masa txikia denean, oso errez bultzatzen dugu, ez? Hori da nolabait Newtonen interpretazioa, ba bueno, planeten higidurari buruz edo ohizko sagarra gravitatearen indarrez jauzi zeneko, ez, observazioa. Hori da, hori mundua kudeatzen lege hori, ez? Newtone gainera bera sinizduna zen eta bera konturatu zen, claro, berak sortutako formulak nolabait pixka bat jangoikoaren haunditasunaren kontra ero etor zitezkela eta berak bere burua pixka bat lasaitzeko esan zuen, bueno, nik legeak aurkitu baditut da jangoiko batek, goren batek mundua sortu duelako. Beraz, jangoiko batek formula baten bide sortu nuen eta nik suertea uki nuen formula horren zatitxo bat topatzeko orduan, ez? Orduan, kontrolaren teoriak, zibernetikak, robotikak horri buelta ematen dio eta esaten du, bueno, hori horrela bada eta horrela da. Egin aldoguna da agian, da guk aukeratu zer nolako indarrak ezarriko diogun sistemari, ze agian gu kapaz bagara indarra proposak lortzen, masa horri nahi dugun abiadura, nahi dugun bultzada, nahi dugun ez mugimendua sortaraziko diogula. Eta horuan, bueno, ikuspuntu hortatik esaten dugu, bueno, ba, sistemak dinamikoa dira, denboran zehar aldatuz doaz, euskararen egoera asko aldatu da, hasierrek erakusten zuen bezala Arabako zenbakiak gaur egun oso positiboak dira, ezagutzaren aldetik eta batez ere gazteengan, beraz, denborarekiko ekiz euskararen ezagutza eta erabiler hori igitzen ari da, beraz, F indar aproposak ezartzen badizkiogu sistemari, agian lortuko dugu behar dugun hori, ez? Eta behar duguna ez da txikia, arlo honetan ere harriak mugitzea behar dugu. Eta hori praktikan askotan egiten dugu, baina zelan txikitan ikasitako gauzak diren, konturatu gabe erabiltzen dugun kontrol teoriaren nahiko tramankulu konplexuak askotan jagin gabe, ez? Adibidez, hemen dago kotxea aparkatzeko ariketa, ez? Hemen daukagu kotxea, hemen dago, eta ona eraman behar dugu. Orduan, kotxearen pixka bat egitura ezagutuz eta kotxearen tresnak ezagutuz, norbaitek esango luke, imposible da. Zuk ezin duzu kotxea hemen ikona eraman, ez bada, ba, pista izoztu baten ero bultzatuz, errepide normal batetan ezin da kotxea hemendik ona eraman, baina autoskola nahin bat klase hartuta gero, ikasten dugu hori egiten.
Nola egiten da? Ba, hemen dago dinamika amarrastuta, lehenengo egiten dugu aurrera, eta gero aurrera eginda, atzera egiten dugu. Horra, nobeto fijatzen bazarete, konturatuko zarie, egiten duguna da, lehenengo eskumara eta aurrera, eta gero eskerretara eta atzera. Eta txotxolokeri bat ematen du, ez? Egiten ari gara eskumatara aurrera, eta gero desegin egindakoa, zergatik orduan egiten eta desegiten lortzen dugula kotxea amendikona eramatea. Bueno, ba, egite horiek ez direlako konmutakorrak, ez direlako konmutatiboak. Eta beraz, eskuma aurrera, eskerra atzera egitean lortzen dugu, hor diferentzial benetazko bat lortzen dugu. Horrekin zer esaten ari nahi? Ba, bueno, ba, nahiz eta ideiak argi euki, indarra nitzak direnean jokoan, ez dala izaten askotan oso erreza, ez? Indarroiek sukaltzea, kombinatzea, nahi dugun helburua lortzeko. Eta, bueno, sukaldean ere, gauza bera gertatzen da, ez? Persona birek, ez? Ingrediente berberekin, gero sukaltzeko oiturak edo estiloak diferenteak izan da, azkenean lortzen dituzten platerrak desberdinak izaten dira. Orduan, klaro, hizkuntza eleanitza den gizarte batetan, hizkuntzaren erabilera joko bat da. Hemen daukagu adibidez, Joserra Ullarte hor dagoen ekonomiako katedradunaren artikulu berri bat. Ekarri dut, ze tituloa oso interesgarria topatu dut, esaten du minority language, ez? Eta esaten du, why is so hard to say a threatening language? Zergatik behar dan horren beste indar arriskuan, ero hizkuntza txikitu bat gorantza botatzeko, ez? Eta esaten dut, bai, ba hemen Caravaggio-n karta jokalarien kuadro famatuan ikusten duen bezala, hizkuntzaren erabilera eleanitza den gizarte batetan joko badala. Egunero guk guztiok jokatzen dugun joko bat, ez? Euskalduna izanik kalera ateratzen gara, nik adibidez bagaur etorri nahi Gasteizera, kotxea utzi dut Lakuako hotelean, ez nintzen nuen ere burua galdu nahi eta gero berandu heldu ona eta taxi bat hartu dut eta taxi hartzean galdetu dut Oian Eder Euskal Etxeari buruz galdetu diot taxistari eta taxistari barderaz galdetu diot. Ez dakit zergatik ikusi dut taxistaren ba adina, itxura, kotxea, irratia entzuten ari zena, ez dakit izan La Cope edo zer izan. Da bueno, ba erderaz hitz egin diot. Gero gainera ez da Oian Eder Euskal Etxeari buruz entzun bali zegoela izen hori eta bueno, ba ja Google-eko mapa hartuta ba onaino ekarri nau, ez? Baina orduan minoria bat gara, urdinez hor, ez? Eta orduan egunero hitz egiteko orduan keinuen bile biltzen gara. Orduan ikusten badu gizon bat, ez? Ba, Eusko Ikaskuntzako pinarekin ba seguramente euskeraz egingo diot, ez? Segun zer nolako adina, hombre, ikusten badu ba baldin banago, ez dakit Pariseko aeroportuan eta ikusten badu norbait gazte bat jartzen duela EHSF, ez? Euskal Herriko Surf Elkartearen kamisetarekin ba igual euskeraz hitz egingo diot derari, ez? Baina bestela ba ez. Orduan euskalduno gabiltza egunero oso joku konplexu bat jokatzen, eta karo, hor ere, horregatik oso importantea da, ohiturak elikatzea, ze jentearen nekatu egiten da, ez? Ehuneko laua hitz egiten deneko gizarte batetan, euskaldun proaktiboa izatea, ez? Egunero lehenengo hitza euskeraz erabiltzea, karo, frustrazio asko ere sortzen du, eta ez da erresa dinamika hori mantentzea, ez? Azkenean, dano joaten gara gutxika gure lehenengo impulso hori, ez? Pixka bat, egokituz, 4% horretara. Bizkaian izango balitz Bilbon, 10%, baina nik esan behar dut, ni Bilbon zentroan egoten naizenean, euskaldun bat entzuten dudanean, euskeraz hitz egiten, nik buelta ematen diot buruari, ikusteko abertzen horako opegia duen, ze? Oso zaila da euskeraz benetan kalean entzutea. Zazpikaletan bizi diranek esaten dute asko zere zarriago entzuten dutela. Bueno, bale, baina hori horrela izanik, konplexua izanik jokoa, teoriaren jokoen teorian murgilduta gaude, baina Newton legea erabiltzen saiatzen, definitu behar dugun lehenengo gauza da, zein da masa. Eta horretaz Asierrek datuan itxak eman ditu. Ez dago horren argi zein dan masa, horregatik Asierrek datuan itxak adierazi du. Ez zer da euskaldun izatea da, eskolan batxilergoa euskeraz burutu izana, edo da benetan gero norbera sentitzea euskeraz hitz egiten duenean ere esatu zuen nahikoz euskera benetan erderaren pareko gutxi gora era
erabiltzeko gaitasuna izatea. Edo masa izan beharrean, portzentaia da, Angelesek lenguan esaten zidan bezala, ez? Portzentaia agian da importanteagoa, ez? Zenbat euskaldun diren, ze Bilbon ere, ba, esaten dute, euskaldun piloa daude, bueno, bai, baina euskaldun kopurua guztira be, ba, izango da, ba, uneko berrogeia bakarrik, ez? Orduan, da masa, edo da portzentaia, eta portzentaia izateko ta da non, ez? Da portzentaia bizigaren auzoan, bizigaren hirian, edo da Euskal Herri mailan, edo da Espainia mailan, ze azkenean gure bizitza ere askotan ba hor gaude begira, aberre gaur parlamentuan zer gertatzen den, edo Madrileko berriak zeintzu diren, edo zer gertatu dan, edo agian da mundu mailan begiratu behar duguna, hor gaude Brexitari begira, edo aber Trumpek zer esaten duen ardura daukagu, orduan masa hori zer nolako kontestutan jarri behar dugu, ez? Horregatik ikusten da baita ere, euskararen zenbaki bakar bat ez dagoela. Euskararen erabilera aztertzen denean, ez da gauza bera etxean, edo sare sozialetan interneten, ez? Eta horra zierrek ondo azaltzen zuen bezala, interneten adibidez, ohitura guztiz desberdinak ikusten dira. Euskararen masa interneten, kontestu global batetan asko gutxitzen da, ez? Baina, bueno, baina badira ere gero, potzuak, internetan handia da, ze sortzen dira potzuak non euskera asko erabiltzen dena. Adibidez, ba, lagun arte euskaldun bat sortzen badugu, ba, betiko urteko afari antolatzeko hor, 15 lagunek euskalduna baldin bagara, ba, hor, euskararen erabilera 100-100 izango da, ez? Orduan, masa zein den, ez dago oso argi. Eta gero dago, eta hori da ni Madridetik etorren intzanean 2008an pixka bat harritu ninduan da, eta hori dago euskaldunen ADN-a pixka bat sartuta, eta horretan ere, nik usten dut, esfortzuak egin behar direla, eta lehen egin diren aurkezpenetan hori argi geratu da, da nolabait masa horri balioa jarri behar diogula. Masa ez da bakarrik zenbat, baizik eta gero barnean zer nolako balioa duen, ez? Deno dakigu ondo, azkenean ez dala berdin kilo bat arroz edo kilo bat urre, ez? Orduan, bueno, hor badago Ruper Ordorikaren erreflexio garaia noindala 13 urte egindakoa edo 14 urte egindakoa, baina nik uste dut gaur ere oso egunekoa dela eta oso gogoan izan behar duela, kontutan izan euskaldun askok sentitu gugula, ze nik uste dut hori danok sentitu dugula askotan gure bizitzan, bai, bizitza kaleko bizitzan eta baita bizitza profesionalean ere, ba pixka bat Ruperek esaten zuena, eh? Inork ez zidan esan euskaldun izatea zer nekeza zen hobenuela hautatzea munduko hiritar izatea. Eta bueno, horri buelta ematea nolabait gure guztion ardura da eta oso garrantzizkoa da masa hori den masa izanik balio askoz be handiagoa emateko. M txiki hori M handia bihurtzeko. Gero Newtonen ikuspuntua jarraituta, jake, bueno, M eztabaidagarria den, baina baditugu hor datuak, gero zer nolako indarrak daude sisteman. Indarra batzuk positiboak, beste batzuk negatiboak. Argi dago, euskal hezkuntza sistema, euskaldunen ugaritzea, administrazio euskaraz, edabideak euskaraz izatea indarra oso positiboak direla, eta hor dira, 40 urte honetan, edo 50 urte honetan izan da euskararen bilakaera miragarri hori, ez? Baina badaude ere indar negatiboak. Eta globalizazioa bat da, hau da, euskaldunen masa geroz eta txikiagoa da. Bueno, bai, egia da, Gasteizen gehiago dira euskaldunak, edo Bilbon, edo Donostian, bai, baina mundu mailan geroz eta txikiagoa gara. Gero, hor badaukagu, eta hori nik usten dut, eta askotzan harritzen hau administrazioek gutxitan hitz egiten duela honetaz, ez? Baina euskaldunen populazioen, edo Euskal Herriko biztanleen, esango nuke, Euskal Autonomia Erkidegoaren biztanleen kopuruaren berakada hori oso arduratzekoa da. Ze azken batean guk geratu gara hor 2 milioi izaten, esaten digute gainera hemendik 15 urtera populazioa jaitsi ingo dela, ze ume gutxi jaiotzen baitira, ez? Eta ordea, ba, ni txikitan eskolan esaten ziguten munduan bizi ginala 4.000 milioi lagun, eta baina badira 7.000 milioi. Horrek izan nahi du, euskaldunen portzentaia mundu mailan erdiratu egin dela 30 urtetan. Hizkuntzarik ez dago, populazioarik ez dagoenean, hizkuntza hil egiten da. Ez? Orduan hori ere nik uste dut oso kontutan izan beharreko kontua da. Eta bueno, horri ikusten da, euskararen masa, edo euskal herriaren masa, edo euskaldunen masa zein den,
horrelako irudi batetan erraz ikusten da. Hori ez dakiten hegaldien mapa bat, edo internetezko jarioaren, datu jarioaren data bat, berdin, diagrama bat, berdin-berdin da, baina hori ikusten dugu nola polo nagusia mundu mailan, eta hemen gaude orain Estatu Batuak eta Europa, ez, bata bestearen aurrean begiratzen, ikusten dugu ba, euskararen pisua hor txikitsoa dela, ez? Orduan, gune honetara helduta, ja bakoitzaren kontua da, bakoitzaren intuizioa, emozioa, kultura, ideologia, familian bizi duen egoera kontutan izanik, batzuk izango dute pentsamendu negatibo bat edo pesimista bat, beste batzuk ostera optimistagoak izango dira, ez? Batzuk izango dute, bueno, euskararen inguruan nabaritzen dira asetasun saturazio, ez, parametro batzuk, natura gertatzen den bezala, lehen ikusi dugun bezala olatu horretan, baina badaude bagara, ez, modu positibo batetan gauzak ikusten dugunok, eta horregatik ekitaldi hau, esaten dugunak, ez, aukera pideazkoa daukagu, paradigma aldatuz, ja, lortu dugun euskaldunen masa hori, oin, euskaldun aktibo bihurtzeko, ez? Eta horretan ere badaukagu Euskal Herrian, ez, adibide ugari, ez? Hor daukago adibidez, ba, hartzainen urteroko egiten den hartzainen lehiaketan, horri ikusten dugu nola hartzainak, eta hori txikitatik ikusi izan dugu, eta askotan ez dugu pentsatu zema matematika dagoen hor, ez? Ez dakit, hartzainonek non lortu zuen bere matematika aplikatuko doktoregoa, baina ariketa bikain egiten du, ez? Hartzainak esaten dio txakurrari, hiru gauza esaten dio gutxi gora bera, ez da entzuten urain? Soinua badago. Artzaina gutxi gora dira esaten dio txakurrari hiru agindu bakarrik bat dio. Geldi, ezkerrera, edo eskua gara. Eta hori bakarrik eginda, modu egokian eginda, eta txakurra zintzoa bada. Txakurrak eskumara egitean, ardiak ezkerrera joaten dute, ezkerrera joatean, eskumara joaten dute, gelditzen denean, gutxika-gutxika ardiak, pixkanaka-pixkanaka, inor konturatu gabe aurrera egiten dute txakurrari bildura diotelako, eta joko hori modu egokian egin ezkero, ba hartzainak lortzen du egin beharrekoa. Eta da, ardiak atetik pasatzea ero kortara eramatea, eta gainera egitea modu zuzen batetan, denbora minimo batetan, eta hartaldea potolo-potolo erana bilduta gordez. Eta hori da azkenean dirudienez, ba azkenean arbitroek kontutan izaten dituzte erizpideak, ez? Geldi hor? Geldi hor? Ze txakurraren intuizioa da beti mugitzea, ez? Txakurra harinak behar dira, ez? Hartzen txakurrak izateko, baina gara, beraien intuizioa da beti korrika saltzea, eta ardien bat ikurri, eta hori ere derrigorrezkoa ez da gehiagizko onartu behar, bestela usatu egiten dira ardiak. Eta hau, ba, eredu matematikoak erabiliz, lehen ipatu dugun bezala, Newtonen eredua erabiltzen dugu, karo, kasu honetan ja, zenbat masa ditugu, ez da bakarrik agente bat, ez, hemen daukagu, bat, bi, eta beste hamar, edo hamaika, edo hamabost ardi hor, hamabost, edo, orduan izango dituzke, hamabost ekuazio elkarlanean, baina hor badago jokalari bat oso trebea dena, ez, jokoen teoria horretan oso jokalari trebea dago, eta orduan hartzaina da jokalaria, hartzainaren tresna txakurra da, zeberak hartzainak ezingo luke, nahiz eta jakin zer egin behar den, ez luke izango energia eta azkartasunik txakurrak egiten duen ariketa hori egiteko, baina hartzaina jakin badaki zer da egin behar den, eta da, esker, eskuma edo geldi, ez? Bale, orduan hori, matematikoki ere egin alda, eta gero, ordenagailu baten simulatuz, hemen daukagu euskal, ardi edo txakur gorri berria, ez? Hau, Ramon Eskobedo oin Tuluzen ari den Bilboko ikerlariak egin du, ez dakit zergatik txakurra gorria den eta ardiak horiak diren, baina, bueno, ez dut uste horrek inolako, Orduan hor, zer da egiten dana? Bueno, horre daukazue, inor interesatuta badago, pixka bat zientzia, hor dagoen zientzia eta matematika irakurtzeko, hor dago peitarra matematika aplikatuko aldizkari batetan, publikatuta, eta egiten duguna da, nola baita hor ikusten duguna, eredu matematiko baten bidez adierazi. Azkenean dago hartzaina,
txakurra, ardien arteko joko hori, esaten dugu txakurra gidaria dela, txakurra gidatzen du, ez, artaldea, ardiak ieslariak dira, txakurraren handi alde egitera jotzen dute, eta duan artzainak txakurraren konportaera kudeatuz, nola ardiak txakurraren handi urrundu nahi duten, ba nola bai dutzatu egiten du artzaina da, azkenean, kontroladorea, dinamikaren kontroladorea berak bultzatzen du sistema nahi duen tokia. Orduan hori da gutxi gora bera hor artikulu horretan artikituko dozuen sistema, hemen ikusten dituzue bigarren ordenako ekuazio diferentziala, Newtonen ereduan bezala, baina orain dituzue bi da, kasu honetan G euskeraz gidaria, E da evaider, ieslaria, ardia, txakurra eta ardia, eta ikusten duzuen bezala, artzainak, bere matematika aplikatuko doktoragoa bukatu ondoren, egiten duena da kate aldagai hau kudeatu. Eta orduan artzainak esaten duena da, gune bakoitzean esaten duena k izan behar duen 0, geldi, minus bat, eskerra, edo plus bat, eskuma. Bale? Ez dakigu artzainak hau erabiltzen duten, edo beste modu batetan ikasten duten, baina egin ondo egiten dutela bai. Karo, baina hori da azkenean amagoz ardi. Gero, praktikan gauzak batzutan konplexuagoa dire. Eta hemen da, Australiako bideo bat ekarri dizuet. Karo, horretarako Australian egon behar, ez? Euskal Herrian da ozera izabalik, ez? Bueno, araban igual ba, ez? Eta horrez dakit ikusten da, baina txakur pilua daude, artzainan hitzak eta txakurran hitzak dira, ez dira ja txakur bat, artzain bat eta amabostardi, dira eutaka argi, eta, bueno, sei bat artzain eta amar edo hogei txakur, ez? Artalde, erraldo jori, kudeatzeko ordua, bale? Bueno, Euskal Herrian ez daukagu horrelako zelai zabalin, baina beti izan gara oso berritzaileak, ez? Eta gainera badaukagu gizarte oso teknologikatu bat, eta teknologian ere oso aditua gara, eta hemen beste bideo bat. Hau da, orain, uste odala hau... Parkatu, uste odala hau Legazpin uste do jartzen duela. Errizal Baserria, Legazpin. Baina ja gaur egun errealitatea da, errealitatea da, hau da, ezagut onerako edo txarrerako, baina bueno, ja artzain jagun geratu algo dira etxean interneta egiten, eta brona bidali, ez? Eta igual horrela gaila egitez ikusiko duten, no, brona non dinora bine, ez? Gero brona gurtzen denean, bora den bila behar behar, ez? Bueno, karo, orduan horri ikusi dugu, hogei aldi, eundaka aldi, baina karo, gizartea zegertatzen da, mileka, mileka persona ditugu, ez? Lehen esan dugun bezala, masak, tamaina, hizkuntza erabiltzen ere oso importantea da. Nik beti esaten dut, Espainia esan dute, ai, krisia da da, urte asko honan izan dut, denetan, Espainia horrela egingo duela segur nago, eta gainera oso modu erosoa. Zergatik, 500 milioi lagun daudelako munduan erderaz hitz egiten. Eta hori, adibidez, hori izan zen, ba, lagun igarren amarkadan, ez? Egin zena, ez, ahondan haukitu zuen ekonomia gurean, esan zuen hemen, milioen bat lagun behar ditugu, ba, oso bezala, identitzen dugu lehia dira, eta Ekuadorretik etorri ziren Barajas aeroportura, ondartzara zikoa zela esan ez, milioen bat lagun. Baina guk euskaldunok ez daukagu horrelako, ez,
populazio oinarri bat. Hala ere asko gara, guztion mila lagun gara, eta gara euskaldunen artean sortzen den sistema dinamiko hori ezin dugu ekuazio bakoitzari bere alditzoaren ekuazioa jarriz, sistema dinamiko erraldoi hori sortu, ze hori ezingo litzake inolako ordenagailuetan kudeatu. Neiz eta high performance computing gaur egun ordenagailu handienak erabiliz. Orduan, karo, agente asko jartzen dugunean sistema batetan, sistema aldatu egiten da, sistema jarraia bihurtzen da, fluidoa tantan sortzen dugun bezala. Ez azkenean hartzen badugu, edalotzi bat, edo kubo bat, jartzen badugu tantan bat, zudo tantan bat, bigarrengo tantan bat, bigarrengo tantan bat, baina tantan asko jarriz, hori azkenean fluido denso oso bat jarrai bat bihurtzen da. Gizarte zientzietan ere horrela da, eta azkenean horrelako gai korapilotsuak aztertzeko orduan behar ditugu jarraiaren mekanikaren tresna. Eta mekanikaren jarraiaren tresna badago beste paradigma bat sortzen dena. Beste ekin zer ikusia duena, baina lehen lehenengoa zan jokoa, Jose Ramonen jokoa, Karabatioaren jokoa, bigarrena zan Newtonen dinamika, eta hirugarrena da difusioa. Zer gertatzen da difusioarekin? Bueno, ba, iritzia, opinioa, edatu joaten direla, badago zerbait gertatu dela entzun dut, eta gertatu da, ez daki, baina niri esan didate gertatu dela, eta nola esan didate nik ere zuri kontatzen ditut, eta zure bezera kontatzean esan dugu, eta orduan iritziak, opinioak edatu joaten dira. Guk ere hemen Espainian ikusi ditugu, ez, adibidez, Zapateroa atera zenean, arek atentatu bortitzak izan zirenean, hor sortu zen horrelako iritzi olatu erraldoi bat, eta nola bai, hauteskundeetan, espero ziren emaitzak guztiz aldatu ziren bi heroigune hiru egunetan, ez? Orduan, zer da difusioa? Bueno, bada, difusioa da sustantzia baten barreiatzea beste medio zabalago batetan, ez? Zela, edo ohitura olatua bezala. Orduan, karo, gu zeren mila gabitza, ba, nola bai, hasierrek aipatzen zuen bezala, osea, nahi duguna da, euskaraz erabiltzea, euskara erabiltzea gorria izatea bada, ba, nahi duguna da, euskararen olatu hori korrika bezala, ez, edatzea medio guztia estaltzeko. Karo, hori, prinsipio hori, orain, euskararen munduan komentatzen ari garana, baita ere, zientziaren arloan hitzetan, aspalditik ezaguna da, bai genetikan, bai naturan, hau da, begiratzen badu, adibidez, tigre baten bere azalaren pigmentazioa horri ikusten dugu bata eta zeroaren arteko leia bat dela, ez? Eta zebraren kasuan ere, bataren eta zeroaren arteko leia bat da, baina lortzen den konfigurazioa diferentea. Da, noke bereizten dugu tigre eta zebra baten arteko azalen dauden diferentziak. Orduan, euskararen munduan, ba, gauza bera, bata, euskara, eta zero, euskararen esa edo erdera, gehienetan, ba, hor bien arteko leia dinamiko horretan, ba, argi daukagu zer den egin behar duguna, ez? Ba, baten olatoa bultzatu. Nagori Giberri, Joserra Uriarteren ikaslea izan dakoa, eta Joserra berai idatzi zuten beste artikulu batetan hor ondo adierazten dute, ba, pixka bat jokoen dinamikaren bidez nola azaldu aldiren gauza hauek modu dinamiko batetan, baina beti ere lehen aipatu dudan bezala, euskera hizkuntza txikitu bezala, beti du arazo berbera, ez? Eta, bueno, arrautza gehienak gorria direla, eta arrautza txuriak ba, urrea bat direla. Eta gainera lehen esan dudan bezala, informazio faltan bizi gara, informazio faltan erabiltzen dugu hizkuntza bat edo ez, eta duan oso zaila izaten da guretzat, jakitea, ea, aurrean daukagun arrautza gorria edo txuria den. Azkenean, badaude arrautza txuriak zesta horretan, baina ez badaude txuriz barrotuta oso zaila egiten zaigu, kalera ateratzen garenean, ea zein erabili behar dugun jakitea. Orduan, dana labur bilduz, azkenean onelako eredu matematikoak sortzen dira, hau da Joserra eta Nagorek idatzitako eredua, ez? Bueno, hemen asko esan alda honi buruz, baina denok ulertzen dugu gutxi gora bera, gure gizartean
bakoitza nonbaiten kokatzen gara, ez? Ardatz honetan eta batzuk tetatik azpira negatiboak dira eta tetatik gora positiboak dira. Orduan, positibo edo negatiboa izatea tetaren azpitik edo goitik izatea pentsatu aldugu izan aldala euskeraz jakitea. Orduan, euskeraz badakigu hemen gaude eta ez badakigu hemen gaude edo euskalduna izanda Nagore eta Joseren artikulara adierazten den bezala euskalduna izanda erabiltzen badugu euskera hemen gaude eta ez badugu erabiltzen hemen gaude, gehitzen diogu horri difusioa, horrek barreiatu egiten du euskararen erabilera gure gizartean, eta orduan aukera bi daude gutxi gora bera. Bata da, teta handia baldin bada, hau da, euskeraz dakitenek erabiltzen dutenek gutxi baldin badira, orduan gertatzen den dinamika hausera, eta danok ulertzen dugu horrek zer esan nahi duen, ez? Gutxituz doala euskararen erabilera, edo alderantziz, erabiltzaileen eta ezagutzen dutenen kopurua handiagoa baldin bada, teta txikituz, orduan gertatzen dena da gure gizartean ohitura berri horiek euskara erabiltzearen ohitura hori areagotu egiten dela. Beraz, bukatzeko esango nuke oraindik euskaraz ez du oreka maila egonkor bat lortu. Orduan oraindik ere euskararen erabilera ezagutza, baina bereziki erabilera aldagai dinamiko bat da, eta orduan euskararen dinamika konplexu hori ulertu beharrean gaudela, eta horretarako nik usten dut, ikaskuntza gaur antolatutako topaketa, baina gehien bat horren ondoren etorriko diren beste esfortzu eta ikerketak eta estudioak oso importanteak izango direla, ez? Nik uste dut badago euskararen inguruan lanean ari diren erakundean itzen elkar lanaren beharra ere, bildu beharra, datuak ere, pixka bat askotan sakaban utotan daude, horregatik Hasierren hitzaldia horren interesgarria izan da, baina egin beharko litzateke esfortzu gehigarri bat euskararen datu oinarri edo base hori jorratzeko, eta gero ba, dinamika konplexu horiek ondo aztertuz, pixka bat hausnartu zer nolako neurriak altu aldiren, zer nolako ekimenak proposatu aldiren euskararen erabilera bultzatzeko. Dara dela errezeta honena betikoa da. Azkenean hitzaldi luze honen ondoren esan aldugu, laburtu aldugu, esanez errezeta honena dela dakienak erabili dezan dakien neurrian, naiz eta gutxi jakinda ere erabili gutxitxo bat. Betiko dinamikak berrikusi beharrean gaude, euskararen erabilera areagotuz dinamika berriak sortzeko, eta helburua hartzek esan zuen ere aspaldi, ez? Azkenean azkeneko helburua da betiko iturri zaharrak, naiz eta paradoxikoa irudituaren, posiblea da betiko iturri zaharrak beti egunero berri ematea, eta eskerrik asko.